Saiatu naiz asko miresten deten margolari bat Hopper. Hopperrek bere pinturatan pertsonaiek agertu ezagatik zuk ikusten dituzu edo badakizu bada hola zeo zer agertzen ez dana, baina hor da ona. Ta ariketa berdin egiten saiatu naiz. Ez da bere osotasunen agertzen, baino trazak irudiro aurkitzen dituzu. Ez da joku bat bezala ere bihurtu lehike azkenen nun aurkitu beharra daukezun hori ez.